oye, eso es fácil, ¿eh? Por la noche aquí estás, si estoy en dos minutos, lo cambiamos. Claro, pero ya está. Hemen bildu gara auzoetako jai batzordeek, ba, gure auzoetako jaiak defendatzeko eta ba, aste nagusia erabili dugu, ba, gure aldarrikapenak ba, ozenagoak izaten. Orduan gaur auzoan egun ospatuko dugu eta ba, ikusi duzuenez, ba, egin dugu gaur argazkia udaletxean. Gero Baskari Herrikoia izango dugu auzoen artean. Gero txapelketa bat izango dugu auzoen arteko futbolin erraldoia erabiliz. Eta gero ba, amaitzeko ba, azkenean poteo bat animazioarekin egin.